Errausketaren aldeko autua egitea. Egun irekita dauden Lapatx, Sasieta eta urtetako 3 zabortegiak behin betikoz itxi ahal izateko. Plan honen arabera, Zubietako zelaigunean beharrezkoak izango ziren azpiegitura gehienak okatuko dira. Konpostarako planta, biomekanizazio planta, TMB, errauskailua eta errausketa zepen heltzea. Bilduren gehiangoa duen hondakinen konsortzioak alare beste plan alternatibo bat inposatu nahi du, plan bat deitu bagenio zaioke honi. Ez baitu itxiera sistemarik definituta. Gipuzkoako batzar nagusietara eraman gabe eta beraz bere eztabaida saihesteko asmoarekin. Izan ere, errauskailuaren eraikuntza geldiarazi du, Zubietako gainontzeko azpiegiturak mantendu nahi ditu eta zaborrak enpaketatuta eramango luketen zabortegi berrien bila dabil. Bere dokumentuan, recuperación de espacios degradados con balas de residuos inertes. Mota honetako zabortegiak betiko zabortegiak baino okerragoak dira izan ere. Enpaketatuta eramango duten plastiko kantitate izugarri bat jasan behar baitute. Akuiferoak eta lurra kutsatzen duten gaz kutsatzaileak eta lixibatzaileak botatzen dituzte eta kiratsa, zarata eta ingurugiroko poluzioa dariote. Gainera, behin zabortegia itxita eta gainazala berrituta lurrazpiko aktibitate kimikoak 100 urtez jarraitu dezakete alare. Oraindik ez dute esan nun lurperatu nahi dituzten hondakin bala izeneko horiek. Honela, beraien aurka jokatu lukeen errauskailuaren aurkako eztabaida bat irekiko luketelako. Baina beldur gara Zubietako zelaigunean edo inguruan dagoen tokiren bat izatea aukeratutako kokagunea, garraio kostuak merketzeagatik besterik ez baldin bada ere. Europear Batasunak zabortegiak itxi behar direla exigitzen duen bitartean. Bildu denboran atzeraka eraman nahi gaitu. Europan ingurumenean garatuen dauden herriek balorazio energetikoa izango duen errauskailuaren aldeko autua egin dute azkeneko soluzio bezala. Zabortegiak iragana adierazten dute eta horiek itxi behar dira berriak ireki ordez. Eta horretaz, justu hitz egin beharra dago. Horregatik Lasarte Horiako bai plataformak, Bailarako eta Lasarte Horiako eragile sozialekin eta politikoekin elkarlanean gure udalerriaren inguruan zabortegirik eraiki ez dadin beharrezkoak diren ekimenak eta ekintzak bultzatuko ditu. Honegatik guztiagatik, Lasarte Horietar guztiak animatu nahi ditugu datorren martxoaren 26an kulturetxean arratsaldeko 7:00 antolatu dugun ekitaldira hurbildu gaitezen. Jose Mari Purtain, Nacho Izeta, Luis Mario Ormaetxea eta Patxi Amantegi izango ditugu hizlari. Bertan ikusiko dugu elkar.